15ean behin, hil eta biziko musika pilulak Patxi Lurrarekin. Hogeita behigarren saio honetan beste lankide bat elkarrizketatuko dut. Berak igual ez daki, baina gehien miresten dudan pertsonetako bada. Atzaldeon, Izaskun Arreran. Atzaldeon, Iñaki. Gaurkoan, 3 abesti eskatu diot gonbidatuari, eta beste 2 nik ekarri ditut sorpresa moduan. Zein da lehengoa? Nik aukeratutako lehengoa. Bueno, lehengoa aitai eskenita dau, eta zaila jaten aitankin erlazionatzea abesti bat, ze bera oso, isila zan, itzgutzitakoa, eta sekulaz nen relazionauko musika batekin, ez? Irratia, penaz igual entzungo zauen, baina hori bai. Telebistatzen ikusten sekula etxien jatordutan sekula, baina igandetan hitzetik hortzera ezan ez zauen barkatzen sekula aitak, ez? Eta berak baino kortazokoan gustoko, baina itzel gustatzen jakon, da ni bere beragatibe, azkenin miresmen bat hartzeotezu, ez? Eta ez da ikusten dut nabiz mainu korta eta ikusten dut aita, ez? Bere mauntzenzko frakak, alkondarakin eta gorarazten duz pilo bat. Eta hori ekarri dutzuet, pixkate aitan musika arloetan berakin gehien lotzen duzten hori izango zelako. Entzungo duguna izango da orduan, mainu korta eta Seberio arteko bertso saio baten zati bat, konkretuki, guaza entzutera. Horiete zandu honek, ere buruan kaltian, gaur etxean hor sartuko da, ordu bigalde atian. Olago zerbat juerga mainu egiten dutun urtian, bihar satorrak lasai jogodik, hiloagon bitardian. Oinere asmatu du zuzenian, ordu biedo irulak nere almenian, da osarran gainean, lasai entzutian, handikan jaikiko nau aspertu zian. Honek loeren nun bai, ez du egiten neurriz, eta ez da heigitzen hain arbegi argiz. Ta basoa ere mobitzen, ari da nahiko maiz, bainu imainu gortan ederki biziai. Ikusten ditut hemen kantari bazterrak, guraso aitona mondaz ederrak, ez barrionarekin kantatu zeperrak, ni oso mobizinai jaunari ezkerrak. Bueno, bertxotatik eta Valentina Herreranen oroitzapenetik pasako gara beste eszenario batera. Entzungo dugu musika klasikoan pasarte nahiko ezagun batera. Eta zure bizitzaren fase oso interesgarri bat komentatuko dugula, uste dut, urrengo momentutan, ez? Eta lehenago komentatzen eban miresmena zentzu handi baten horti dator, ez? Zein da... Urrengo abestiak lotura asko dauko Aitamarikin. 6 aldi izateran az, misioan Aitamarikin, eta misio danak bere gogortasuna dauko, ez? Guztiz ezberdinak izen diz danak, ez dauko inungo loturai,
Baina azkena nahiko gogorra izen zen. Gogorra, badakitzu moduen, jartzen duzkuen arazo guztigatik, ez zauen porturik, eguna luzatzen zoie zen, misino bat zen, baina misino barru horretan 4-5 reskate egon ziren, jente oso ezberdina, arrarua izen zen, ze lehenengo aldi zen, baina Libiako jendea reskatatu gen untzi baten, eta, egon ziren arrasekeri zentzuak itxasontzian, Eritreako gaztetxo kuadrilla baten ganako, 17-18 urte. Bertan ja tentzio asko sortu zen, erdi boikoteatu gintuzten itxasontzian egun batzutan, ez zaben ulertzen, ez zaben porturik, egun bat eta bi eta oso gogorra izen zen. 100 pertsona, arazo barruan, boikota, igual, gosaria prestatu 100 pertsonan dako, eta inorretzen agertzen, gozartzen. Eta kao, mutikotxoak goziz hiltzen, baina bestien presioagatik, eta oso zaila izen zen. Jentea bota zen uretara, ies egin nahian, gero erreskatatu behar, tentzinoa sortu zen, burrukak, eta gogorra izen zen, ez? Eta momentu horretan, ni erizain moduen, baina bai misio buru moduen ninguen, kapitainarekin batea, biso ginen, apur bat, eramaten gena dana, ez? Eta oso tentzino handiko egunak izen ziren. Eta portua manduzkun egunien, kapitainak abesti hau jarri zauen Aitamariko, itxasontzian altabozetatik, edo, jarri zoen musika hau, eta oso unkigarri izen zen momentua, entzun zanien. Etzakigun, portua zaukauena, eta abestia entzun genien jakin nintzen gen, daurduan jaitxu izan bera, eta egonda argazkiak eta bideoak, izugarrizko besarka da eman gen. Eta hau ekarri nahi zen dut, pixkat, sei misio horrentan, purtsu laburpe moduen, eta zaun guratxu izan dalako, Ospatzeko moduko himno solemne bat, eta... Bai, gogorra oso gogorra. Izugarria da tentzinoa, eta gaina beraiek ez dago ulertzen. Eta ulertzen ez duzun egoera horren aurrien, lurra ikusi metro gutxita ikusten duzula, ez, 1000 gutxita itxazoan, eta ezin, eta ez dago ulertzen zeatik ez goi esportura, ez? Eta hori dana saltzie beraiei oso zaila da, ez? Eta beraieia pasadauen gauza guztia pasata, eta egoera guztiak, da azkenengo orduen, pixkat hori izen zan ospatzeko, eta besti hori beti dauketor pixkat sartute, Aitamarikin relazionatuta. Kantaren izenburua Nesun Dorma izango litzateke inork ez du lorik egiten. Eta azken finen lotuta egon daiteke aurreko egunetako egoerakein. Hori da. Beraiek ez da bitxen lo, darioeten bizitzagatik, ze benetan, nik animako nutzuen dan hori beraiekin konpartitzea hitz egitea, danak, misinoa denetan, etorri dienak izugarrizko bizitza latza eraman dago aurretik, eta benetan hori ezin da onartu. Azkenin behiratzen dozu, eta esan dozu moduko ediez, gu gabizona aurrera atzeda, ez dago inungo arazorik, eta beraiek, bizitza horreta, behartuta da, eta gero diokan, zer hobean bila eta itxasora atera behar, behartuta bebai, Orduen, beraiek loa be eskasa da, aurreko gunetan, eta Libiako infernuak kontatzen dauena okerra hundion, Orduen, hortxen pizkatxo bat laburpena, Aurrera. Nessun
Minan liburua Amaitz Arzalluzek idatzi zuen, Sahara azpiko Afrikarrek bizi behar duten kalbarioa ondo islatzen dagoana. Itsasoa zeharkatu baino lehen eta ostian. Izen bereko antzeslana zuzendu eban Ander Lipusek eta Gorka Urbizuk abestia hau konposatu eban, obrarako. Latitude hoietan. Pasarte baten esaten dau, Europa zari dira eta nik ez dakit zer esan. Batzutan konplizia gara, ez? Ari gara gure kontinenteari buruz edo ondoan dakagun beste kontinente horreri buruz eta presentzia hori inkomoda da eta... Lotza nik izaten hauen askotan, ez? Askotan galdetu duztie bai egonainien kanpamentutan lanien eta erreskate lanetan da zinta zure sentimentuak, ez? Amorrua eta zarra bebai, baina lotza bebai, ez? Ta batez be kanpamentutan. Itxasoa muten dau, igual ez dela Europa, ez? Baina kanpamentuta joten itzen eta hango pasilloetan pasatzenen egunero konsulta joateko, eta zenen, jente guztia bola Europan, ez, giza eskubideen alde etxen dauen herrialde baten, ez, agotan beti bero gazela, eta ikusten duzu onartu aldala hori bizitza, hola jendia, ez, egoera horretan bizitzen, ni lotza esaten nauen. Osa, izugarrizko lotza irute jaten. Etxetik gertu, bidaiatzen, oporretan joten dan tokia, ez, jente isla horreieta, oporretan joten da agresian pilo bat, eta onartzea jentia hola bizitzea, ez. Nik lotza esaten dauen, nire itzazan gogorra, baina lotza bebai. Lesboseko kanpamentoi buruz, abizet? Gukio zen zauko, gertuko isla txikitxo bat zan, baina, bertako proiektua eramaten egonitzen 5 bat urte, eta bertaran egonitzen 3 lau aldiz, ez? Eta egoera danetan latza bebai, ez? Eta itxasukoa gogorra da, baina hori bebai. Eta hori izan lotza esaten hauen, ezki pasilloan pasata zela onartu aldugu guk, ez? Jente hau hola egoti, ez? Gabiz hasi garenetik, ez? Etengabean eriotzatik bizitzara pasatzen, bizitzatik eriotzara. Eta oraintxe aipatu duzu, Greziako Tokioiek direla oporretako lekuak, normalean gu bezalako entzako, eta igual horrekin lotu dezakegu urrenko abestia, ez? Gainera oso izenburu esanguratxoakin, ez? Bizitzeko... Bai, nik gatibu oso saleanaz, penaz, amaitu dauela, baina, esperantzakin jarraituko dauela beste modu baten, eta letrak batez bez, nietako letra oso esanguratxoa dauko. Ez abesti hau eta abestiek. Orduen, holan entzuten duzunien hau, holan atope sartzen da, eta gustatzegat letrak. Entzun daigun. Aurrera doa erlojuaren orratzak tititak ezin da atzera behitu da ezin da kontrolatu geroa horregaitik lau haizetara askatu nahiko neuke dekoten korapiloa eten barik itoten naben soka hau apurtuen diot. Egin nahi dodazan gauza guzti xekein, erratzeko aukera bat oki nahi dot. Den gerra dauen ardien, bidiek zabalduz, nigan siniztu.
Sasizen azpitik bizi nazetan nago mugaturik ez ere esan ezinik isilik Horregaitik lau aizetara askatu nahiko neuke dekoten korapiloa Eten barik itoten naben soka hau apurtuen bihot Egin nahi dodazan gauza guztizekein Erratzeko aukera bat eukin nahi dut Da ingerra dauen ardien biriek zabalduz Bai, nigan sinistu Ezin dut gehiago Da begizek itxike Sentitzen dut barruen Itxaso bat golpeka Zelan dekoten askatasun beharra bizitzeko gogoa Bizitzeko gogoa Da begizek itxike sentitzen dut barruen Itxaso bat golpeka bai Zelan dekoten askatasun beharra bizitzeko gogoa Sentitzen dut barruen itxaso bat golpeka bai zelan dekoten askatasun beharra bizitzeko gogoa Bizitzeko gogoa Bizitzeko gogoakin, bizirik sentitzeko toki bat izan daiteke mendixa, ez? Eta eroitzaren lekua be izan leike, baita ere, eta orain entzungo dugun musika pieza da Mendian hil, Hirian hil dokumentalan lehengua, ez? Eta kaso pelikularen ikur nagusia, igual, jende gehienak igual honekin lotuko dago, ez? Einaut Zubizarreta konposatutakoa. Eta, bueno, ondino parentesi artean ez dut galtzen esperantza egun ematen Einautek harriko dugula podcast honetara. Seguro baiet. Eta, bueno, mendiakin lotutako zerbait ekarri gura neban, ze zurekin pasatu izan ditut oso, bueno, tarte dotoreak, ibilaldi paseo dotoreak orgoixan, eta baita ere, pues bueno, berbetan eta kontu iburuz, eta da leku horietako bat, ba bueno, pues sendatzekoa baita ere. Eta horregatik egiten dugun bildurren gainetik mendizaletasunaren apologia, ez? Osa, gure kasuan, pues igual, dalako betetzen gaituna, ez? Baina nolabait, ez bizitzeko zerakin, beldurrakin, ez? Bai, netako mendia da, tagit, bizia askatasuna disfrutatzen dut, baina itz izugarri, eta bai, izan behar dut, izugarrizko goiz ederra pasatu hau, eguraldia lagundu barik, apurra galduta edo gutxio galduta, baina
nik uste momentu askotan lagungarri zen dela biondako, ze biok auki gaur momentu batzu, zeo zer atara beharra, eta errestu guzko pilo bat, niztoi jarten ginen mendian, ibiltzen joaten ginen, da bat gauza bat, eta besti, eta atarazien gauza oso potoluek, ez, gure bizitzan pasadizenak, eta, arrasto hausten dauienak, ez, eta horreko abestiak esaten zauen moduen batzutan erratzeko, ez, aukera auki bigau, eta ez gabe ematen aukera hori, eta ni oso lagungarri zen, zurekin nauen itzaldi guztiak, ze azkenien daz gaui batzuk kostatza jatzula gila gutxio gertukoekin, eta ez nazaztuko sekula, eta hor daukau pendiente gainea errepikatzea, eta paisai ederraz gozatu aparte, lagungarri izan bixondako, ez da? Bai, gainera dokumentalian esate bateko Felipe Uriartek aipatzen dago, ez? Osa, sarritan ez dela ze alturotako, ze metrotako menditza egiten zabizen, baiziketan horrekin zagozen, ez? Eta hori oso argi dago, ez? Bai. Zela eta gainea, esautu hau paraje ederrak, ez? Arantzazu aldetik asko mundau, baina aramaio aldetik bebai, eta izugarri. Zera, ni gozatzen do pilo bat, eta hori da izena nire irten, edo, pixkat eskape hori ez, esatuzula, eta zela eramaten duzu guztia aurrera, eta itxasontzitik heldu, horrengo gunean, hori xolera, ez? Eta hori, aukera hori daukau, ematen duzku gure inguruak, eta unik uste dela gozada bat hori, ez? Era bat. Badoia. Badoie, txalaparta doinuekin eta gube bagoiaz. Tita pasatu da. Bai, konturatu balik, ez? Ingo berrepaso bat, ni bizitzako
momentu era pertsona oso sanguratxoek. Eta gaine badoke lotura pixkate, ni beti gogoratuko naz aita hil zanean, beti ez, gaizki pasatzen dozu, baina pasatuzu momentu bat igual ezaela oso koestientez, eta nire lehengo la kooperazio asuntotik bueltan natorrela, gogoratzen naz aita ekainan hil zan, da, jonitzen, irailan uste dut. Ze urtean? 2017. Eta bueltan natorrela, orduan izen zen, kostiente nintzera moduen ez da baita, ezin dutze konta, ez? Zebera ez den dutzen Nikaraugan oiet, ez atezten, zetan joan bizazu horra ez dau falta itxen joan. Ta ni baita, ta handi bueltan natorrela, zan, ez dau kontatzeko bera, ez? Eta orduan lotura asko dauki gai guztionek, ez? Bai, aita eta joan zan, eta beti teuket oroitzapen hori. Orduan izen zala kostiente moduen, da ez dau bera, ez? Ezin dutze konta, ez? Eta orduan, izin diez oso gai esanguratxoenietako, eta, bizitzan oso markata, ez? Gainera, justu aipatu duzun puntua, goratzen ez gainera nun, Arantzazuko buelta baten, atera gendula, eta hemen podcast honetan saio baten aipatu gendun, ez? Faltan ditugunean, ni behintzat, gehien faltan botatzen dudan zera horietako bat dala, oporretatik bueltan edo... Bai, eta gaina zan, berai, azaldu beharraz, zertan joan itzen da, zer indoten, zeberak ez zauen ulertzen, zertan joan bizazuara, ez? Eta gazkinean atorren da, orduan zen zan derrumba, guztiz, baina zan, ezin dutze konta oin, ez? Eta bai, hori da gauzatxo geratze gatzuna horrez. Izasko, mila esker urbiltzearen. Zeuri. Laburtxo izan da, nahiarak esan ustan, zuek bitxak hasiko zaio berretan, eta izango da bi orduko zaio bat. Posible da, posible jarraitule. Beti egin dezakegu beste beti laburra hona da, bai, ez da? Oso, eskerrik asko zeurinak. Venga, aio.